Bai, nahiko jende. Bai, arratsaldeon, gaur John Stuart Mill filosofo inglesari buruzko hitzaldia proposatzen dizuegu Ateneo Gipuzkoanoren eskutik. Hitzaldia Belen Altunak emango du, eskerrik asko Koldo Mitxelenari aretoa usteagatik, Iñaki Vázquez izan da hitzaldia antolatu duenari, eta zuei guztioi ongi etorria eta mila esker etortzeagatik. Esan deten bezala, Belen Altuna filosofoa da, filosofian lizentziatua eta doktorea. Hezkuntza, filosofia eta antropologia fakultateko irakaslea da, eta filosofia moralaren arloan ari da. Bere irakaskuntza, etika, filosofia politikoa eta kulturaren filosofia gaien inguruan lan egiten du. Gainea urteak daramatza graduandoko ikastaroetan irakasten, hainbat ikerketa proiektutan parte hartu du, esaterako demokraziaren patologiak zientza eta berrikuntza ministerioak finantzatutakoa, eta 2019az geroztik etika praktika komunitateetan horren inguruan, katedra horren inguruan lan egiten du. 6 urteko ikerketaldia ere badu, Gipuzkoako Foru Aldundiko etika instituzionaleko batzordeko kidea da, eta Donostia Ospitaleko etika sanitarioko batzordeko kidea baita ere. Bere argitalpen anitzen artean Euskaldun Fededun liburuak daude, Euskaldun ona izateko modu baten historia, gaztelaniaz El Buen Vasco izena duena, eta hainbat argitalpen. Bere ikerketa arloak dira, esan deten bezala, teoria etikoa, psikologia morala, etika narratiboa, empatia eta irudimen morala, justiziaren teoriak, utopismoa, bioetika eta bar. Eta, arratsalde honetan, John Stuart Mill filosofoaren inguruko hitzaldia prestatu digu. Beraz, ongi etorri Belen, Altuna, eta oso luzea da, oso luzea da, oso gazteaztea, eta bai. Orduan ondiritzen mozaizue, hor jarriko naiz, daukadalako testua, eta sotik hobeto nagoelako. Eta nik jetxiko naiz, nik betik entzungo naiz. Hori bai, saiatuko naiz, eta lortu ere espero dut. Oso luze ez izaten. Nire asmoa benetan ordu bete baino gutxiago ez delego irautea, eta gero zuen galderak edo komentarioi paso ematea. Zergatik gaia eta zergatik autorea, beste euskeraz klasikoak, filosofiaren klasikoak euskaratzen ari direnean, John Stuart Millen liburu hau utilitarismoa Limes Limes bildumak, Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuan euskaratu zuten, eta hitzaurrean nik egin nuen. Orduan hitzaurrea egiteko asko irakurri nuen Mill, lehendik ere irakurritan nuen, baina berriz maite mindu nintzen ezagun John Stuart Millik, hau egiterako, ez? Orduan nire asmoa da, pixka kontatzea zein zen John Stuart Mill eta bere obra nagusiak eta bereziki bere utilitarismoa zertan den zuei kontatzea. Pentsatzen dut zuetako batzuk filosofiako irakasleak, o filosofian nahiko adituak zeatela, oso adituak, beste batzuk igual gutxiago, baina edozen kasutan apostu ingo nuke zerbait badakizuela John Stuart Milli buruz eta utilitarismoari buruz. John Stuart Mill 19. mendeko filosofo inglesa da, eta gauza harrigarri askoen artean 19. mendeko filosofo gizonezko jakina, filosofo feminista bat. Oso gauza bitxia beste, ez? Zen gogatzen zuet 19. mende erdian badela noski Schopenhauer, Nietzsche, Kierkegaard eta alako pentsalari biziki misoginoen garaikidea, eta bera aldiz da gizonezkoen artean feminismoaren teoriko bat 19. mendean beste. Horrek ja rara abiz bat bihurtzen du zalantzari gabe,
Eta horretaz aparte, beste berrikuntza asko ekartzen ditu, oso berezia egiten dutenak. Uste dut, filosofo gutxi daudela argia, itzala, baina asko pixuzkoagoa dutenak, ez da? Osea, pentsalari gehienak oso brillanteak, oso bikainak esan daitezke beren teorietan, baina gero bere gizarteko, bere garaiko desberdinkeriak, injustiziak edo horietaz jabetzeko orduan, zero itxu, zor eta gor izan, ez? Eta ez da John Stuart Millen kasua. Benetan, aurrerapenaren teoriko handi bada, eta batez ere da utilitarismoa deitzen den korronte etikoaren pentsalari nagusia. Utilitarismoa, justu liburu hau, hori duela gutxi euskaratu den hau, eta biziki gomendatzen dizuedana, nire ustez da, etikaren historian, etika ulertuta filosofia moralaren historian, liburu mardunenetako bat. Dago Aristotelesen etika, dago Kanten etika, eta ez dago maila berean edo etikaren historia ematen dugunean, ikusten dugu Kanten etika, Aristotelesen etika, Kanten etika, eta utilitarismoa ere bai Millena. Nolabait, halako teoria indartsu eta eragile pareko badelako, ez. Utilitarismoa zer den, berak liburu hau idatzi zuenean, eta idatzi zuen 1861-ean, 1861, ordurako nahiko nahazmen base duen, eta gaur egun 21. mendean ere bai, ez? Utilitarismo korrontearen aita da Jeremy Bentham, beste ingles bat, baita ere gizon zoroa ez dakitezan, bikaina, geniala, karismatikoa, izugarrizko pila bat idatzi zuena, Jeremy Bentham, bere garaiko eragile politiko, ekonomiko, juridikoa izan zena, eta eskola sortu zuena, jarraitzaile pila bat izan zituen Benthamek, bere karisma eta bere lidergo gaitasunari jarraiki. Eta orduan, Benthamek, 18. mende bukaeran, garbi adierazi zuen legeak aldatzeko, gizartea aldatzeko edo moraltasun publikoa egiteko, ez dela beharrezkoa erlijioa edo jainkoaren agintaritza. Nahikoa dela nolabaiteko oinarri naturalista edo biologiko batekin. Hots, gizaki orok eta animali sentikor orok, esango du gainontzeko animaliak ere bai, nahi dutena da, ahalik eta min eta sufrimentu eta oinaz eta kalte gutxienekin bizi, eta ahalik eta zorion eta bizitza on eta plazer handienarekin bizi. Orduan, mina eta plazerra, horiek direla gure gidariak. Nola jakin zerbait ona den? Lege bat, ohitura bat, instituzio bat, praktika bat ona den? Eragiten dien pertsonen ongizatea handitzen du? Sufrimentua gutxitzen du? Orduan ona da. Orduan zuzena da. Eta orduan, ideia da, ez dugula behar beraz, dakit moral kristaua edo beste moral kode zorrotz bat duen moral bat, nahikoa dela, esaten du, natura jarri izkigun bi nagusi horiekin, mina eta plazera. Mina ekidin, plazerra handitu, hori dela denok nahi duguna, eta beraz, legegintzaren eta politikagintzaren eta ez dago moralgintzaren printzipioak horiek direla besterik gabe. Bueno, Laster, utilitarismoa ditu zitzaion horri, zergatik utilitarismoa delako hori, aurrapena edo progreso soziala bideratzeko etika mota bat, da, gizarte etika bat. Ez da zehazki norbere bizitza gidatzeko etika, etika pertsonala edo, etika sozial bada. Eta orduan, asmoa zen, Benthamek esaten zuen bezala, legegintzak eta erreforma sozialak egiteko gidari izatea. Eta Laster orduan, utilitarismoa deitu zitzaion horri, utility kontzeptora bizutelako inglesez, esanez, nola jakin lege bat ona dela zezki, egokia edo right zuzena, utilitate soziala baldin badu. Zer da utilitate soziala? Eragiten dien pertsonen ongizatea handitzen badu eta sufrimentua gutxitzen. Hori da utilitate soziala. Orduan, Laster lelo izan zen, utilitarismoa da, ahalik eta jende gehienaren zoriona, happiness, zoriona kontzeptua erabiltzen zuten, ahalik eta jende gehienaren zoriona handitu, eta ahalik eta sufrimentua gutxitu, egon ezina edo gutxitu, hori bideratzen duen doktrina edo teoria etiko, politiko, juridiko, ekonomiko eta barra. Ahalik eta jende gehienaren, ahalik eta zoriona handiena, lelo handia. Beraz, ikusten duzuen bezala, utilitarismoa da
ilustrazioaren kumeetako bat, ilustrazioaren ondorietako bat, progreso edo aurrerapenaren norabidea ematen duena. Bueno, orduan, Jeremy Benthanek 18. mende bukaeran bideratu zuen, eta gero teoria modu finenean, landuenean, gorenenean jaso zuena John Stuart Mill izan zen urte batzuk beranduago, ez? Eta, bueno, uste dut, ezinezkoa dela John Stuart Mill hitz egitea, bere biografia ezin xelebreagoa pixka kontatu gabe. John Stuart Mill. Autobiografia bat idatzi zuen, ez dago euskaratua zoritxarrez, baina irakurtzen baldin bazue gazteleraz, inglesez edo, benetan merezi du. Batez ere, merezi du esperimentu pedagogikoak maite baldin badituzue. Imaginatu. Beraita zen James Mill. James Mill zen, eta pentsalari, filosofo, historialaria, Jeremy Benthanen jarraitzailea. Esan dugu, Jeremy Benthan erako tipo karismatikoa, jarraitzaile pila bat zituela, eskola bat sortu zuela, eta James Mill zen horietako bat. Orduan, eskondu zenean, eta hasi zenean umeak edukitzen, bueno, bere emaztea hasi zenean umeak edukitzen 10, 11, olako zer. Lehenengo semea, seme nagusia, John izan zen John Stuart. Eta orduan erabaki zuen, bere semea prestatu bertzuela, txiki-txikitatik, heziketa integral bideratu bat emanez, zertarako hezi bertzuen bere semea? Erreformatzaile utilitarista, norabaiteko gizateriaren, ez dut izango salbatzaile, baina gizateriaren gana zoriona eta erreforma, utilidade soziala ekartzen zituen erreformak eramango zuen pertsona prestatuena, ikasiena izan zedin. Orduan erabaki zuen, bere semea, seme nagusia Jon, ez bidaltzea eskolara, ze, garai hartako eskolak noski ziren irakaskuntza erlijiosoa, ez? Eta utilitarismoa da, esan dugun bezala, ilustraziotik ateratzen den adar laiko edo ez agnostiko edo mitzat erlijioan oinarritzen ez den bat. Orduan, John Stuart Mill izan zen 19. mendearen erdialdera, 1806an jaio zen, 1893an hil. Zaguazko Inglaterran heziketa ez erlijiosoa jaso zuen bakarrenetakoa eta heziketa ikaragarri bitxia. Autobiografian kontatzen du, ez? 3 bat urte zituenean, ja grekeraz ikasten hasi zen, irakasten bere aita. 8 bat urtekin ja latina ere bai, orduan gutxienez 3 hizkuntza, gero alemana, frantsesa eta beste batzuk ere gehituko ziren. Eta orduan, zer ume irakurketak, ze irakurketa, aurre irakurketa zituen? Homero, grekoz, noski, Platon, grekeraz, noski, Seneca, latinez, noski, eta alakoak. Goizean goiz, aita semeak atatzen ziren paseatzera, oso goiz, eguna argitzen zijoanean, menditiko landatik, eta aitak zorrotz galetzen zion. Atzo ze irakurri zinun, atzo ze ikasi zinun, kontatu dena, ondo, kontatu dena. Orduan, etengabe, alako irakaskuntza zeukan, arratsaldetan aritmetika, eta gero ja pixkat helduago zenean, 11-12 urtekin, noski, logika eskolastikoa, historiako liburu pila bat, filosofiako klasikoak, nola ez, eta alako irakaskuntza ikaragarria izan zuen. 12 bat urtekin ja bere lehenengo liburuzka idatzi zuen berak, liburuzka etzela gauza handia esaten zuen, Erromako historiari buruz. Eta bera kontatzen du, ez zeukan lagunik, noraiteko bere familian barruan zegoen isolatua, eta ez zituen ezagutzen beste gazteak, gazte normalak txartean. Bera pentsatzen zuen, mundu guztiak alako heziketa zeukala, ez? Eta inoiz, kontatzen du, inoiz aurkitzen bazan beste gazteren batekin, noski, noski ez jakinagoa, edo igual analfabetoa, edo denaelakoa, bera pentsatzen zuen, zerbait erraroa zela, baina etzela ohikoa, ezta? Berak uste zuen, bera etzela oso azkarra, berak etzekila asko, beraitak nahiko azerrekorra zen, eta pazientzia gutxi zeukan, eta orduan beti zegoen aitari guztua eman nahian semea, ezta? Orduan, Jeremy Benthan guru edo lider karismatiko hori askotan zeukaten beraien artean otorduan,
eta bere Bentzanen liburuak irakurri zituen 16 bat urtekin, eta esan zuen, egia da, Bentzanek arrazoi osoa du, hori da bizitzan egin behar duguna, erreforma, utilidade soziala daukaten erreformak bultzatu, gizateriai ahalik eta zoriona handiena eraman, eta hori da gure eginkizuna, eta berea ere bai pertsonalki ez. 20 bat urte zituenean, halako krisialdi bat edukizun. Hori baino lehen, noski, zirenaren aberatsak eta aitak lanean jarri zuen, aitak lan egiten zuen toki berean, zela India kolonialarekin zegoen enpresa bat, hango korrespondentzia eta edukitzen, eta han egin zuen lan beti. Baina, 20 bat urte zituenean, Jon Stewart halako krisi bat izan zuen, benetan da hau nik nahi dudana, bizitza osoa dedikatu gizateriaren onerako ikasten jarraitu eta reformatzaile sozial peto-peto bat izan, edo hori da nire aitaren proiektu bat, hori da nire naia edo nire aitaren naia halako krisialdi bat izan zuen. Eta kontatzen du berak nola atera zen gutxu bera hortik, ez. Beraitaren arabera eta Bentzanen jarraitzaileen arabera, poesia irakurtzea edo sentimentuei leku asko egitea, zan sentimentalismo hutsa, merkea, ez zuen merezi. Ikasi bertzena da zen, arrazoimen kalkulatzaile bat edukitzea, datuak, eta ekonomiaz, eta matematikaz, eta enpresaz, eta zientzia politikoaz, handik eta gehien jakin, baino ez fantasiazko lelo horiek, ez? Eta horren aurrean, halako errebeldia bat edukizuen, eta beraz zen poesia irakurtzen, poesia romantikoak, poeta romantikoa bere garaikideak, bere sentimentuak bizten, eta konturatu zen ere, zorionaren ikuspegia beraitak edo Bentzanek zeukatena oso hankamotza zela, eta benetako zoriona beste zerbait izan bertzuela baita ere sentimentuak alde batera uzten ez zituen, ez da. Eta pixka beran dago, 24-25 urtekin, Ziero maite mendu zen, historia hau ezaguna da, ez dakit ezagutuko zuen, baina Harriet Taylor ezagutu zuen, bere urte bete o 2 urte gazteagoa, eta Ziero maite mendu zen. Harriet Taylor ordurako eskonduta zegoen, noski, bere garaian arruntazen moduan, desente bera baino zaharrago zen gizon batekin eskondu arazi zuten, edo gaztetxago zenean, eta beraz, maitasun imposiblea, bate baino gehiago galdetzen dugu nola ez den egin pelikularik horren inguruan, ze benetan mami asko handia dauka. 20 bat urtetan izan ziren lagunak, lagun minak, ze Harriet eskonta zegoen. Dirudienez, desentziaren araua jarraituz, eta soilik Harriet Taylor alargun geratu zenean, handik urte betera edo eskondu ahal izan zuten. Ordurako orduan 45 bat urte zituzten, eta zoritxarrez, 7 urte eta erdi beranduago hiltzen Harriet. Hala kontatzen du bere autobiografian John Stuart Millek, 7 urte eta erdi baino ez, gauza gutxi. Eta Avignon, Frantzian hiltzen, eta hiltzen tokian bere kanposantoaren ondoan, erosi zuen cottage edo etxetxo bat John Stuart Millek, eta urte asko pasa zituen ondoren hurrengo urtetan area etortzen, eta azkenean 16 urte berandago John Stuart Mill ere hiltzen Avignonen bere emaztea lurperatuta zegoen tokiaren ondoan eta elkarrekin lurperatuta daude. Orduan, Harriet Taylor ere zen oso irakurlea eta oso pentsalaria, baina, klaro, emakumea izanez aukera gutxikin, eta urte guzti horietan, ezkondu baino lehen eta ezkondu ondoren, elkarrekin eztabaidatzen zituzten ideiak. Eta John Stuart Millek kontatzen du, askotan, igual John Stuart Millek idazten zuela zirriborroa, bere testu baten zirriborroa, eta pasatzen zion bere lagun minari, eta lagun minak zuzentzen zizkion, eta eztabaidatzen zuten, eta azkenean ez zegoela garbi zeinenak ziren ere idazkiak, bien artean erabat eginak zirelako ez. Bueno, orduan, 30 bat urte zituenean John Stuart Millek hiltzen beraita, eta esaten du ere, pixka liberazio izan zela noski, ordutik libreago sentitu zela, bere ideiak eta hobeto garatzeko. Eta egia esan azkenean, modu batera o bestera, bete zuen beraitaren nahia.
Egia da, dedikatu ziola bizitza osoa, helburu utilitaristaren erreforma sozialei. Eta hiltzorian zegoela, ja 67 urtekin edo, hiltzorian zegoela, hori Abignonen, emaztearen hilo beti gertu, esan zuen, antza denez, azkenengo hitzak izan ziren, I have done my job, egin dut nire lana. Eta segurazko bai, ez da. Eta zein da egin zuen lana orduan? Badakizue, hainbat liburu idatzi zituen hasteko, oso filosofiaren historian importantea diren liburuak, zer buruz? Ordezkapenezko demokrazia liberalaren inguruan, logikaren inguruan, Jeremy Bentham, maixoaren inguruan, Auguste Comte, soziologo handiaren inguruan, askatasunari buruzko liburu famoso badu, Askatasunaz on Liberty, utilitarismoaz liburu hau esan dizuedana, emakumeen menpekotasunaz liburu beste famoso bat, eta Orduan, zein kausa edo zein borroka bultzatu zituen? Asko. Azteko, esklabutzaren kontra eta arrazakeriaren kontrako teoriko eta aktivista peto-petoa izan zen. Demokrazia ez dago liberalaren teorikoetako bat. Botere banaketa eta sufragio unibertsalaren aldeko lehenengo pentsalarietako bat. Eta ez dago askatasun liberalen, esan dizuet, pentsalari handietako bat. Izan zen Inglaterran garai horretan zeuden burges eta aristokraten legezko privilegio anitzen kontrako borrokalari zorrotz bat, privilegio horiek kentzeko aldekoa. Eta naiz eta demokrazia liberalaren, eta liberalismo politikoaren ekonomikoa gutxo, liberalismo politikoaren teoritako bat den, bizitzaren azkenengo garaietan ere sozialismoara asko hurbildu zen. Eta sozialismoari buruzko idatzi batzuk ere baditu. Eta orduan, azkenean, nolabaiteko ideia liberal batzuk eta ideia sozialista batzuen arteko halako batuketa bat edo konbinaketa proposatzen du. Sozialdemokrazia zitzein baino lehenago, ja halako gauzak planteatzen zituen berak 1860 hamarkadan eta hala. Eta esan dudan bezala hasieratik berrikuntza ikaragarria. Feminismoaren pentsalarietako bat. 1876ean Inglaterrako parlamentuko diputatu izan zen, alderdi liberalak hautagai independente bezala aurkeztu zuen, berak aurkeztu zuen bere burua alderdi liberalarekin, atera zen, eta orduan eserlekoa izan zuen Inglaterrako parlamentuan, eta egin zuen lehenengo gauzetako bat, 1876, da emakumeen bozka eskatu parlamentuan. Izan zen lehenengoa, beraz, parlamentu inglesean hori eskatu zuena. Eta izugarrizko iseka eta trufa eta burla eta parreak atera zituen. Garaiko prentxan, hainbat karikatura atera ziren John Stuart Mill, defensor de las mujeres, zelako karikaturak. Eta ez zuen arrakastarik izan, uski asko berandago onartu zen sufragio hori ez. Baina bere ideia zen, bere aitak uste zuen, adibidez, sufragioa izan bertzuela gizonezkoena bakarrik, demokrazian. Eta berak aldiz argi zeukan ezetz. Argi zeukan emakumeak akaso gobernari izango ez baziren ere, edo mintzat ez epela burrira, gobernatuak izango ziren bai ala bai. Eta beraz, gobernatuak izango ziren pertsona heldu orok, izan beharko lukela gobernariak aukeratzeko eta martxan jarriko diren politikak aukeratzeko gai. Orduan, badakigu Harrietekin hau asko eztabaidatu zuela, Harriet Taylorrek oso espiritu feminista zeukan, berak ere halako idatzi batzuk uste zituen, eta John Stuart Mill berak kontatzen du bere autobiografian, berak modu teoriko batean pentsatzen zuela, ezta? Gizaki oro gobernatua da, gizaki orok behar du gobernuan aukeratzeko eskubidea izan, eskubide berdina, baina ez zuen imaginatzen emakumeen zapalkuntza edo morroitza zen nolakoa zen, hori benetan esperientzia hurbila Harriet Taylorrekin izan zuen. Eta ohartu zen, eta hori defendatzen du bere liburu, beranduago idatzi zuen liburu horretan, emakumeen morroitza, emakumeen menpekotasunari buruzko liburuan, ze sufrimentu ikaragarri ekartzen dien emakumei morroitza egoera horrek,
ezin dutelako bere ahalmenak garatu, ezin dutelako bere nortasuna garatu, ezin dutelako ekarpenik egin gizarteari, bere nahiari jarraitu, ezin dutelako ikasi, ezin dutelako benetan pertsona bezala garatu. Eta esaten zuen, eskubide moral eta politiko berdinak izan behar dituztela emakumeak, eskubide legal berdinak, eta are gehiago, ezkontzaren barruan ere ezkontza izan behar duela bi pertsona berdinen arteko instituzio bat, eta Harry Taylorrekin ezkondu zenean ere idatzi zuten notario aurrean uste dut papel bat esaten zuena, ez dugu onartzen legeak esaten duena. Legeak, kode zibilak esaten zuen, emazteak obedituko dio zenarrari. Ezkontza da, onartzea papel batean obedituko diot zenarrari. Horren hori ez zuten onartu eta kontrako papel bat edo dokumento bat ziurtagiri bat egin zuten, eta halako gauzak ere proposatu zituen. Orduan oso kontziente zean horretaz. Bere ideia zen, gero eta askatasun gehiago gizabanako bakoitzarentzat, eta gero eta berdintasun handiagoa gizabanakoen artean, gero eta zorion handiagoa, edo zoritxar iturri txikiagoa. Beti ere bere espiritu utilitaristaren barruan kokatzen zituen bere borroka guztiak. Ideia zen, emakumeen menpekotasuna, sufrimentua ekartzen dira emakumei, eta are gehiago, ez du ekartzen onurarik gizarteari ere, ze emakumeen talento adimenaz gabetzen du gizartea, beraz, berdintasun handiagoa arlo guztetan zorion iturri litzateke, hori da bere ideia berriz diot, 19. mendearen erdian. Orduan, laburki, idatzi zituen libururen artean bita hitz egin nahi duzu pixka bat, noski utilitarismoaz eta baita on liberty edo askatasunari buruzko liburu horretaz. Ia garri berean idatzi zituen, askatasunari buruzko liburua da 1859koa, eta hau utilitarismoa 1861koa, 2 urteen aldean. Zogazko on liberty, askatasunari buruzkoa, da bere liburu famosoena, dozenaka eta edizio izan dituena, euskeraz badagoena, euskaratua dagoena klasikoak bilduman, eta benetan da askatasun liberalen testu zoragarri bat, zoragarria esan oso ondo idatzita dagoelako, adibidez josia eta oso mamitsua delako, ez. Ideia nagusia, guretzat gaur egun 21. mendean nahiko ezaguna edo onartua, da, baina bere garaian erradikal bat zen, eta ziero erradikaltzat zuten John Stuart Mill, jakina. Reformatzailea erradikal bisa ez. Orduan, askatasunaren ideia nagusia da. Hain zuzen ere, jendeak zoriontsuago izateko eta bizitza beteago edukitzeko, ahalik eta askatasun handiena behar du, bere bizitza nahi duen edo alduen moduan bizitzeko. Eta orduan bi mota bere zituen. Gure ekintza askeak, geure buruari eta gure gorputzari dagokionean, self-regarding, norbere buruari begirako ekintzak, eta gure ekintzak edo adierazpenak edo ekintzak bestei eragiten dieten heinean. Other regarding, bestei begirako ekintzak, eta geure buruari edo geure gorputzari burua. Eta orduan esan zuen, geure buruari bakarrik eragiten dieten ekintzak, izan behar dute ziero aske. Banakoa da bere gorputzaren eta bere buruaren eta bere bizitzaren subiraua. Beraz, inork ez du eskubiderik sartzeko bakoitzaren aukera libreetan, baldin eta ez badiote bestei eragiten, bestei kaltetzen. Eta aldiz, bestei eragiten dieten ekintzetan, hor muga garbi bat ezari berda, eta muga oso famosoa da, kaltearen printzipioa, harm principle, kaltearen printzipioa, hots, nun dago nire ekintzaren muga, bestei kaltetzen dieten kaltetzea, ez? Kaltetu kontzeptua harm bezala ulertzen zuen, eta ez offense, behitzen zuen offense eta harm, ezta? Zer askotan, adibidez, bat izatea, ez dakiz erlijiokoa, igual, iraingarria edo onartezina iruditzen zaio beste bati, edo baten iritzi politikoak bestei onartezinak eta jasanezinak iruditzen zaizkio,
edo baten postura, aztekit igual, homosexuala baldin bada beste batei naskagarria iruditzen zaio, baina guzti hori ematen du aditzera hori dela offense, hots. Jarrera horiek ez dutela pertsona baten interes edo eskubide legitimoak zapusten, behaz? Hori ez da mina, hori ez da kaltea. Kaltea deitzen dio bakarrik beste pertsonen eskubide eta interes legitimoak zapusten dituenean. Orduan, halako bereizketa finak egiten ditu nolabait, eta esaten du, estatuak eta botere zibilak du eskubide legitimoa gizakien jokabidean eta jardunean ezartzeko, bakarrik eta bakarrik baldin kalte batea eragiten badie besteen eskubideetan eta interesetan, interes legitimoetan. Bueno, liburu famoso hori eta utilitarismoa, hemen daukagan utilitarismoa, asko esaten dute badirudela bi tesi edo bizkat txokean edo ez direla ondo josten elkarrekin bi tesi hauek, baina nik uste dut baietz, asko uste dugu baietz, eta saiatuko naiz esplikatzen zergatik. Orduan, zergatik askatasunaren defentsa sutsu hori, askatasun pertsonalen defentsa sutsua, eta baita adibidez emakumeen berdintasunaren defentsa sutsua, eta utilitarismoaren printzipioa elkarrekin josita dauden. Atzean dagoen ideia beti bera da. Zer da ona? Ona da jendearen sufrimentua eta bizitza egoera kaskarra lehuntzea gutxienez, eta zoriona plazara handitzea. Orduan, askatasun pertsonalak helburu horrekin dira, emakume berdintasuna helburu horrekin dira, esklabutzaren eta arrazakeriaren kontrako jarrera helburu horrekin dira, langileen lan baldintzak hobetzeak helburu horrekin dira, eta barrez. Orduan, utilitarismoa da liburu teoriko mardula, nahiko erresa da, erresi idazten du filosofo alemanekin dala konparatuz jakina, oso irakurgarria da zentzu horretan, baina idazten du gaizki ulertuak argitzeko. Gaur egun gaizki ulertua baldin baude berriz ere zer dan utilitarismoa, bere garaian ere bai, esan dugu 18. mende bukaeratik, Jeremy Benthanekin utilitarismo terminoa askotan erabiltzen zen politika eta pentsamendu ingelesean. Orduan, zera da kontua, zer da utilitarismoa, saiatzen da esplikatzen. Abia puntua da, mina eta plazerra dira behar ditugun gida bakarrak helburu norabide etiko politikoa garbi edukitzeko, ez? Eta, plazerra kontzeptua erabiltzen zuen Benthanek eta berak ere ala segitzen du erabiltzen, eta imaginatu, hau dena Inglaterra Viktoriarrean. Bueno, eskandalagarria zen alako gauzak esatea, ez? Ze plazerra erdigunean jartzen duen pentsamendu teoria bat da teoria hedonista bat, hedone, hizkuntza grekoan da plazera. Orduan, Epikuroren jarraitzailea bezala, hedonistak lirateke hauek, eta Epikuroren jarraitzailea esaten zieten bezala, esaten zuten plazerra dela txerriek bilatzen duten zerbait, ezta? Tripa betetea eduki, eta lokatzetan edo plisti-plasta ibili, ze plazerra, ez? Gorputzeko plazerra, plazer horiek. Orduan, nolabait, plazerean oinarritutako teoria bat etzela serioa, etzela imaginatu garaiko kristautasun anglikano eta zorrotzarekin konparatuta ez dela etzela etika serio bat. Eta, orduan, John Stormy saiatzen da esaten, hori karikatura bada, hori ez da utilitarismoak esaten duena. Guk, eta berak, defendatzen duen zorionaren ideia, zorionaren kontzeptua, ez da tripa beteta gustora dagoenaren irudi hori, eta hemen ere bereizketa terminologiko bat egiten du, ez da berdina content edo gustora egotea, edo posik egotea, eta happy zoriontsu izatea. Eta orduan, galdetzen du, ez dakizuei galdetu baina, galdetzen du, zer da hobeagoa, izatea gustora eta posik dagoen txerri bat, edo zoritxarreko den gizabanako bat.
zer da hobeago esaten du? Sokrates, imaginatu jakintzu bat izatea, baina ziero zoritxarrekoa eta sufritzen duena eta... Hola? Edo izatea tonto bat, edo baino pozik guzti asko bizi dena. Halako galderak planteatzen ditu, eta esaten du, argi eta garbi, hobeto da, gizaki zoritxarreko bat izatea, txerri, gustora dagoen txerri bat baino. Zergatik esaten du, gizakion zoriona ez delako piztiena bezalakoa. Hots, daukagu gure duintasunaren, gure balioaren, gure ahalmenen, gure doaien ikuspegi bat. Eta pertsona batek probatu dituenean goi mailako plazerak, adibidez, filosofiako hitzaldi bat entzutea etortzea Arratsaleko 7etan, Donostin, tabernetan poteatzen ibili beharrean, adibidez. Orduan, beak esango luke, batek probatu dituenean plazer gorinagoak, plazer intelektualak, edo plazer finak, edo plazer mamutsuak, gisa horretakoak, norbera adimena sustatzen dutenak eta hola, halako goza probatu dituenak, igual gustatzen zaio ere, noski zerbezak hartzea, edo otordu honak egitea, edo plazer sexualak, edo bat edakizer, baino badaki bereizten plazerren kalitatean, badaki zerk goragotzen duen, ze plazer motak edo ze jarduera motak goragotzen duen bere duintasuna, gizatasuna, eta zerk gutxitzen duen. Orduan, denbora guztien ari da irudikatzen, posible dela zorionaren happiness kontzeptuaren kalitatezko kontzepzio bat, eta ez bakarrik kantitatezkoa. Bere maisu Jeremy Benthanek kantitatea eta kalkulua zuen obsesio, eta aldiz John Stuart Millek kalitatea hitz egiten du. Eta orduan egiten du erretrato bat oso polita, nire ustez, zorionaren inguruan. Eta deigarria zego bat izuet modernitateko filosofo nagusia badela Immanuel Kant, eta Immanuel Kantek beti bete beharra zuela gaia, eta aldiz hemen zorionaz hitz egiten zaigu, ezta. Eta esaten du, objesio tipiko bat utilitarismoari egiten zaiona da, zoriona bilatzen duzue, zoriona bultzatu nahi duzue, jendearen zoriona, mesedez, hori. Zoriona oso hitz handia da, oso helburu potoloa da. Jende gehienak ez du zoriona bilatzen, o espero, edo nahiko lan badu, bizirik irautearekin, nahiko lan badu horrekin, ez? Eta objesio horren aurrean, John Stuart Millek erantzuten du. Agian bai, agian okerren daudenak noski ez dute zoriona amesten, baina bai, seguru denek amestuko dute o desioko dute bere zoritxarren iturriak, bere zoritxarrak, bere sufrimentuen iturburuak, gutxitzea, bere sufrimentua, bere gaitza, bere oinaztea gutxitzea, arintzea. Beraz, utilitarismoaren printzipioak hori nahi du, lehenengo eta behin sufrimentu iturriak gutxitzea. Eta orduan liburu honetan egiten du sufrimentu iturri horien halako taxonomia edo sailkapentxo bat, eta lehenengo eta behin bereizten ditu sufrimentuaren edo min edo iturri nagusiak. Eta ez delako onartzen du 3 direla funtsean. Bat, biziraupenerako beharrezkoa denaren gabezia, pobrezia egoera. Ez edukitzea, bizirik irauteko adina hori bada ja nahiko sufrimentu, pobrezia egoera. Beste egoera funtsezkoa, askatasunaren gabezia, hots tirania egoera. Tirania egoera, beste sufrimentu iturri nabarmen bat. Pobrezia egoera, tirania egoera, eta 3. sufrimentu iturri nagusia, gaixotasuna, osasunaren gabezia. Osasunaren gabezia, gaixotasun egoera, pobrezia egoera, tirania egoera, eta batzutan dana batera, euskala. Hori identifikatzen du, berri ona. Berri ona da, eta hori ikusten da, aurrerapenaren progresoaren ideiaz blaituta dagoela eta entusiasmoz josia, gure John Stuart. Esaten du, berri ona da, 3 sufrimentu iturri horiek, pobrezia, tiraniak eta gaixotasunak, gainditzerantz jo mintezkela. Pobrezia, ez delego, gizarte eta ekonomiaren
kudeak eta gobernu behago batekin, gutxitu daiteke, asko. Gaixotasuna, zientziaren aurrerapenarekin, higiene neurri berriekin, garai horretan 19. mendeko Inglaterran hartzen ari ziren higiene berriekin eta elikadura hobeago batekin, eta ez delago tirania egoera, demokraziaren bultzatzaile nagusia da, nagusetarikoa. Baina esaten du, baina hori ez da nahikoa. Ze imaginatu pertsona batzuk direla oso sortedunak hotz nahiko sasoian daude, osuntxu, ez dira tirania baten pean bizi, behondeiela, eta ez dira pobreak, nahiko diru badute. Hala eta guztiz ere, pertsona horiek, hainbat zoritxarrekoak esanik, ezke nabarmen. Zergatik, bereizten ditu beste bi zoritxar iturri arrunt. Nez eta suertea daukasun eta baina. Zintzu dira bi zoritxar iturri horiek, esaten du. Bata da, beste gabezia bat, eta da, bere koikeria deitzen diona, ez da. Hots, bestei laguntzeko nolako interesik ez duenak. Bakarrik, esango genuke gaur, oso egozentrikoa, edo bereaz bakarrik arduratzen dena, bereaz bakarrik eskatzen dena, besteen interesik ez duena. Eta bigarren gabezia da, jakin minik, jakiteko etengabe ikasten aritzeko gozerik ez duena. Orduan, esaten du, aldiz, adimena lantzen dutenek, esaten du, interes agorrezina topatzen dute inguruan dituzten gauza guztietan. Hala nola, naturako objektuetan, artelanetan, obra poetikoetan, historiako gertakarietan, gizakien iraganeko eta oraingo ohituretan eta etorkizuneko itxaropenetan, eta bar. Eta orduan, kontua da, tamen borabiltzen dudana. Esaten du, zoriontsu izateko, kalitatezko zoriona edo betetasuna, plazerren kalitatearekin lotuta, da hori dana lotzea, hots. Besteen ongizatez arduratzea, besteetaz kezkatzea, bestei laguntzeko gozea, gogoa edukitzea, eta jakimina etengabe ikasteko, nahi duzuna ikasteko, edo zerbait berria ikasteko. Eta esaten du, bestei laguntzean plazerra aurkitzen da. Eta orduan, gizateriaren aurrera bidean parte izatea, zerbait eta mintzat laguntzea, zeo zer egitea, pixkat besteak hobeto zoriontxago izan daitezen, hori ez bakarri da zorion iturri besteentzako, laguntzen diezunentzako, baizik eta zeuretzat ere bai. Eta hori da orduan planteatzen duen ideia nagusitako. Zioz, pixka gehiago eta jongo naiz. Bukatzen hau dena, ez? Ikuspuntu filosofikotik, bera saiatzen da, liburu honetan, utilitarismoa ditzen da liburu honetan, ahalik eta ondoen justifikatzen edo funtsatzen, zergatik hori berak dioena, utilidade printzipioa, zorion gorenaren printzipioa, ahalik eta zorion handiena, ahalik eta jende gehienaren zat, hori irizpide gisa, zergatik hori dan irizpide etiko nagusia. Berak esaten du, noski hori dela etika sozial moduan, guk banako gisa, pertsona singular gisa, ez gara joaten kalkulatzen, ahalik eta jende gehienari zoriona bideratu berdiot, ez dugu hori egiten, ez da. Esaten du hori ongile publikoek, eta dutela aukera, netan jende askoren bizitza hoberako aldatzeko ongile publikoak. Guk, oroar gure bizitza arruntean, ez garenak alako botere txuak, egin dezakeguna da, gurekin harremana duten pertsona horien, bizitza alik eta aldugun enean hobetu, ez da? Eta aldugun gure espazio txikian hobetu. Orduan, beti ideia da, ez alik eta jende gehienaren, baina bai tartean direnen, gure inguruan, eta gure eragina jaso dezaketen tartean diren hoien bizitza hobetze lana. Orduan, modu filosofikoan, saiatzen da lako kapitulo batean, justifikatzen, hau nola da posible. Zergatik da hori etikaren justifikazioa besterik gabe. Nola dakigu zoriontasuna, eta alik eta jende gehienaren zoriontasuna, eta hain modu mamitsuan, hori dela helburua. Helburua erreformak egiteko, erreforma politikoak, eta ohiturak, eta legeak, eta gure praktikak, eta aldatzeko.
esaten du, ezke, zoriona da azken xedea, azken helburua. Ezin dugu esan zergatik den azken xedea. Osea, nola dakigu adibidez medikuntza ona dela? Badakigu medikuntza ona dela osasuna ekartzen duelako. Eta osasuna da denok desiatzen dugun zerbait. Orduan, badakigu zoriona ona dela eta dela azken helburua danok desiatzen dugulako. Eta orduan, desiragarri izate horrek bihurtzen du, unibertsalki desiragarri izate horrek bihurtzen du froga. Ez dago froga gehiagorik, ze gehiago frogatu dezakegu, denok desio dugula ezik. Eta orduan, badago momentu batean egiten dula alako salto bat, eta esaten du, bere hitzak dira, ezin da arrazaitu zergatik den desiragarria zorion orokorra, salbo eta norberak bere zoriona nahi duela, erdie esteko modukoa dela uste duen enean. Baina hori egitate bat denez, zoriona on bat dela frogatzeko evidentzia guztia ditugu, baita eskatu ahalko liratekeen guztiak ere. Norberaren zoriona berarentzako on bat dela, eta horren bestez, zorion orokorra guztientzako on bat. Hots, salto hori egiten du, ezta? Norberak nahi du norbere zoriona, eta beraz, danak nahiko beharko genuke danon zoriona. Hots, aurrena hedonismo psikologiko bezala abiatzen da bere teoria, eta gero egiten du hedonismo etiko unibertsalerako salto bat. Jende asko esaten, filosofo batzuk esan dute, hori falazia bada, salto bat egiten duzu zerbait empirikoa, frogagarria, mundu guztian nahi du norbere bizitza ona, zoriona, eta gero egiten duzu saltoa, orduan denok nahi dugu, o nahi behar dugu, denon zoriona. Bueno, egia da ez duela oso ondo esplikatzen salto hori, esplikatzen duela zeharka, ez zuzenean, ez? Eta bere zeharka esplikatzeko modua da, nire ustez, poliki irakurri behar da ondo ulertzeko zezan nahi duen. Eta oso dut nahi duela, heziketari izugarrizko garrantzia ematen dio, eta orduan, posible dela, modu individualista oso individualistan ez behar, txikitatik guztiak hezitzea horrela, hots, gure zoriona bakarri dela posible besteen zorionarekin partekatzen dugunean, edo besteen zorionaren bilaketan gurea etorrela ordainetan, lotura hori, norbere eta besteen eta guztien zoriona hori lotura egin gabe. Auguste Comte, soziologoa aipatzen du, bere garaikidea, Auguste Comtek esaten zuen posible zela gizateriaren erlijio bat egitea. Hots, mendeetan zehar, erabili da gizarte presio guztia, hezkuntzarena, elizarena, pulpituarena, erlijioaren aginduak eta beldurrak edo desioak eta esperantzak txertatzeko txikitatik pertsonengan, erabili da legeak, ohiturak, presio soziala, dena erlijioa barneratzeko jendeari, esaten du, posible dela ere, gizateriaren erlijioa edo guztiok garela guztiaren arduradun eta guztion zoriona bilatzea guztion lana dena, hori ere posible dela txikitatik eta hezitzea, horretan, gizateriaren erlijio laiko batean bezala. Horretarako behar dela noski denak ados egotea, hezkuntza horretara bideratuta egotea, legeak eta instituzioak eta gobernarien eredua bide horretatik joatea, on publikoa guztion ona bilatze hori. Iritzi publikoa, hemeretzigarren mendean erdien prentsa Inglaterran nahiko potentea zen, eta iritzi publikoa ere horretara dena egotea bideratuta horretara, printzipio utilitaristak gidatzea alden modu koordinatuenean gizarte osoaren helburua. Bueno, esaten du horretarako dana dukagula simpatia edo empatia, bere garaian simpazi hitza erabiltzen zen, gaur empatia erabiliko genuke. Halako joera bat, besteen emozioak eta besteen ongizatea partekatzeko gaitasun natural bat, eta denok daukagula ere aldi berean, noski, berekoiak izateko joera. Orduan, txikitatik eta hezkuntzaren bitartez, indartu daiteke gehiago alde bat edo bestea.
Orduan, gizarte individualista batek, igual alde egoistena, berekoiena sustatzen du. Eta gizarte, berak desiatzen duen gizarte gisa batek, alde empatikoena eta elkarkoiena sustatuko luke, ezta? Hori da, halako batasun sentimentua zabaltzea guztien bat. Eta liburuaren azkenengo partean justiziaz dihardu, esaten du, baina justiziaren desioa gauza diferentea da, edo baita printzipio utilitarista da atzean dagoena. Gauza bera da. Justizia da azken finean bakoitzaren eskubideak, eskubide moral eta legalak errespetatzea eta sustatzea guztientzat halako berdintasun bat. Liburu honetan esaten du mundu guztiak zorionerako eskubide bera izan beharko lukela eta pertsona guztiek tratamentu bera jasotzeko eskubidea dutela. Eta berdintasun horretan gero eta gehiago sakondu, gero eta iguingarriago, nazkagarriago edo jasanezinago egituko zaizkigula iraganean eta orainaldian ere dauzkagun tratu desberdinkeriazko tratuak. Esaten du, horixe gertatu da esklaboen eta gizaki askeen arteko bereizketarekin. Leno, ziero jasangarriak iruditzen zaizkigula eta orain jasangaitzak, onartezinak. Gauza bera, nobleen eta morroien artekoarekin. Ordurako ja, pixka bat mintzat eztabaidatzen zen, noble eta morroien artean amildegi bat, ote zegoen. Eta patrezioen eta plebeioen artekoarekin. Eta horixe gertatuko da, esaten du, eta egin batean gertatzen ari baita, kolorearen, arrazaren eta sexuaren araberako aristokraziekin. Orain, momentu hartan, jasangarriak edo normalak edo onak edo egokiak iruditzen zaizkigula, eta gero jasangaitzak irudituko zaizkigula. Gusten zuen hori, ez da? Orduan, bakarrik bukatzeko, zugazko zutako batzuk ezagutzen duzue normalean utilitarismoari, doktrina honi, teoria honi egiten zaizkion kritikak, edo kritika nagusia. Kritika nagusia izan ohi da beti utilitarismoak hitz egiten du gehiengoaz. Ahalik eta jende gehienaren zoriona ongizatea. Eta orduan ematen du aditzera, edo batzuk erabiltzen duten moduan, ematen du aditzera gehiengoaren ongizatea bilatzea baldin bada helburua, orduan gutxiengo batzuk, edo manako batzuk, edo minoria bat, baztertzea edo zanpatzea edo onartuko lukeela utilitarismoak, baldin eta hori gehiengoaren onerako baldin bada. Hori da kritika tipikoa. Imaginatu, bat sakrifikatu, beste 20 o 500 salbatzeko. Hori onartuko lukela utilitarismoak, utilitatea soziala handiagoa luke batzuen sakrifizioak beste askoren onerako. Egia da, hainbat egilek, ez John Stuart Millek, utilitarismoaren ideia horrela erabili dutela. Utilitarismoa teoria bat ez duena esaten, badibidez, pertsona bakoitzaren bizitza sakratua da, malako zerbait. Ezin da erabili Kantek esango lukeen bezala pertsona bat, helburu bat, bitarteko bat, gauza bat, tresna bat balitzu zela beste batzuen onerako, pertsona bakoitza balioa absolutua du, berezko balioa du, hori Kantek esaten zuen adibidez, eta utilitarismoak ez du halakorik esaten. Baina egia da, John Stuart Millek ez lukela hori, ez lukela, bere utilitarismoa ez dela hain zabarra. Berak argi adierazten du, eta horregatik bere askatasunari buruzko liburuan argi ikusten da, pertsona bakoitzaren askatasuna, pertsona bakoitzaren bizitzak, pertsona bakoitzaren zorionerako eskubideak, pertsona bakoitzak merezi duen tratu berdinak duela garrantzia. Beraz, behintzat bere teoriarekin ez genuke onartuko, inondik ere, utilitarismoan erabila zabar hori. Batzuek, askoren ongizatea lortzeko beste bat gutxitzen. Orduan bukatzeko. Horregatik ikusiko zenuten zergatik iruditzen zaien oso pentsalari interesgarria eta irakurtzen zaituztean, gonbidatzen zaituztean irakurtzera. 20. mendean eta 21. mendean daude hainbat pentsalari eta hainbat teoria neo-utilitaristak. Utilitarismoaren bidea berritu dutena. Segitzen du gaur egun ere nahiko teoria
orokortua oso zabaldua izaten, ez da. Baina hala eta guztiz Jon Stuart Mill eta bere ze pasioarekin erakusten duen helburu hori, segitzen du uste dut bere liburu mamitsu hau izaten liburuaren utilitarismoaren teoriaren oinarria, ez da. Ordu naiz eta gaur egungo utilitaristak, Peter Singer eta beste hainbat oso interesgarria diren, klasikoa autore nagusia irakurtzea uste dut beti dela ikaragarri aberasgarria. Eta Jon Stuart Mill rara abiz bat izan zela, honezkero ondo ikusiko zenuten zergatik, ez da. Netan tipo xapo, ez, egiteko alako pertsona bat. Bere itzal batzuk ere baditu nola ez, baina, bueno, ez dit eman denbora itzaletaz hitz egiteko, bakarrik argi ez, eta hori izan dena, eskerrik asko. Eskerrik asko. Belen Altuna oso hitzaldi interesgarriagatik. Galderarik badago, pasako dugu mikrofonoa. Galderarik badago. Gaur egungo sistemetara nola adaptatuko zenuke edo? Bueno, adibidez. Jeremy Bentham eta lehenengo utilitaristak esan duten ere animalien estatus morala planteatu zutenak, ez da. Ze Jeremy Benthamek esaten zuen, mina eta plazera dira naturak gugan jarri dituen bi nagusiak, bi jaunak, ez da. Eta orduan, izaki bizidun o izaki zentikor orok nahi dugu mina ekidin eta plazera edo ongizatea bilatu. Eta esaten zuen Jeremy Benthamek, horrek balio du ez bakarrik gizagoanak honentzat, baizik eta gainontzeko animalientzat. Orduan, gainontzeko animalien inguruan galdera nagusia ez da arrazoitzeko aitasuna dute, hitz egin dezakete, baizik eta sentitzen dute, sufritzen dute. Orduan, adibidez gaur egungo hainbat utilitarista, Peter Singer horien artean, zabaltzen dute ongizateren printzipioa, zorionaren printzipioa bizidun guztiak. Adibidez, animalistak, handi batean utilitaristak dira. Galderarik zure badagoen. Bai, mikrofonoa berdez. Bueno, arratsaldean Belen. Arratsaldean. Kuriosoa egin zitzaidan jaso genuenean olako egile bat gaur egungo gizarte honetan plazaratzea, ja astuak ditugu, ez? Ez da kasualitatea, ez zaizu astu, ez? Eta, hortik abiatu zara. Bai, oso grekoa zen, nire ustez, utilitarismoaren formulazio hori, ze ja Platonek denon ongia aipatzen du Errepublikan, Sokratesen herio zigorra gainditzeko, eudaimonismoa helburu bezala, nik uste dut hemen denok hemen gaudenak eta kale hauen atera eta zoriontsu izan nahi du, zu, naiz eta nik ez dakit zer den zoriontsu izatea, baina nik uste dut denok hori daukagu, helburu bezala. Orduan, beti gaude buelta horretan. Orduan, aipatzen duzunean, igual izan daiteke ñabardura, 19. mendean, berriro aipatzea, denon ongia jarriko du nik, denon ongia, ze, niretzat, San Agustinek ere bizitza zoriontsuak aipatzen du, utilitarismoa zoritxarrez zerbait erabilgarria eta hori hankasartze ikaragarria da, Epikur hori gertatu zitzaiona, plazerra ez da, karikatura jartzen zena txerriarena ez plazerra zen, jakinduria zuk ironikoki jarri duzu, ardo bat hartzea, baina honea etorri baino lehen ardo bat hartu dut, gustatzen zaidalako, hemen ere lortzen dut plazerra. Orduan galdera da, beti gizakiak naiz eta, ez altzaizu iruditzen, naiz eta egon mina, denok nahi dugu lortu norberaren zoriontasuna, ez da? Baina, nik baldima daukat alboan norbait ez dagoena ondo, segurazkineri zirikatuko dit. Eta orduan,
egin daiteken kritika ez da kritika hola, benetakoa, teorikoa esatea, eske zuk esaten duzu posible dela batzuk geratzea zoriontasunik gabe beste guztiak, ez ba. Guain oso ondo gaude, jartzen bagara, benetan, hasiera-hasieratik denon ongia eta lortzearena, egunero Donostian kalean dagoen hori jangabe eta ni sartzen ez tabernea edo, bai, momentu horretan, fijatzen manima naiz, hau da agian, ez zaizu iruditzen porrota baten historia, eta beti utopia hori daukagu betetzeko. Ez dakit, ataka oso, da, igual da, azken molar honetan, hainbaten gertakari, eta beti horrekin gaude, eta ja nekagarria da, ez da. Ematen du, salto ingo dut, eta gur, benur. Jo ez da hori, ez? Bai, noski. Munduaren martxa eta dauden injustizia eta miseria eta bazakeria guztiek beti ardo bat hartzera joateko gogoa ematen dute. Beharrezkoa daukagu. Ez ahazteko, bizitzeko horrekin. Bale, bizitzeko horrekin. Bai. Ados. Baina, klaro, egia da ere, Jon Stuart Millek, 19. mendearen erdian, amestu, proiektatu, planteatu, paperean idatzi zituen hainbat helburu ziero utopikoak zirena bere garaian, batzuk edo asko batzuk lortu dira, lortzen ari dira. Emakumearen papera esaterako besterik gabe. Demokraziaren bere ikuspegia, 19. mendearen erdian, funtsean 2, 3, 4, erdi, sasi, protodemokrazia esaten munduan, gaur munduko herrialde erdia, helburu erdi demokratikoa da, kalitatea handio gutxikia hokin, baina eta desde luego giza eskubideen ideia zabaldu da asko, adibidez bere garaian 19. mendean giza eskubide kontzeptua bakarra ziren zibilak eta politikoak. Eta oraindik ez zegoen eskubide sozial eta ekonomikoen ideiarik, eta horregatik bere planteamendu asko Zogoezko bat datoz eskubide sozial eta ekonomikoekin, baina oraindik ez zegoen terminologia hori aldarrikatzeko, ongizate estatua aldarrikatzeko. Justu, utilitarismoa da, batzuk esango dute, ongizate estatuaren atzean dagoen ideia. Bai, badirudi. Netzako bitxia da, ere, zergatik tematu zen Benzan eta zergatik tematu zen Mill, happiness deitzea asuntuari. Ze besterik gabe, well-being, ongizatea, baldin balitz helburua, ze ongizatea da pixka zorena, baino pixka apalagoa edo realistagoa. Ze gauza bada gutxo bera ondo egotea eta besta zoriontsu zatea. Zoriontzuna ematen du gorengo... Bai, ez que bada fizikoa eta bestea metafizikoa da. Zorion izatea ikusten metafizikoa dela, ez dela fizikoa orduan. Welfare state, nik uste hor badagola beraien kimua bat zegoela. Beste bakarrik welfare state proposatzen baizik eta gizabanako zoriontsua, eta hor noski Aristotelesen zoriontasuna eudaimoniaren ikuspuntutik desente urruntzen da. Ez du esaten gizake zoriontsua bakarrik dela jakintsua edo filosofoa Platon edo Aristotelesen erara, baizik eta zoriontsu esateko modu nagusiena, eta hor diferentzia handi bat grekoekin, onartuko jazu, diferentzia handi bat zoriontsu esateko modu nagusia dela, besteen zoriontasuna o besteen ongizatean aktiboki eragile izatea. Hori ez dago grekoengan, ez da? Esango nuke, hola esan da errintzat. Bai, baina nik uste dut planteatzen zutela, esplizitoki, Aristoteles esaten du, gizakia jakin nahi du, minio, ja bere egunerokoak asetuta. Ni guain ez gaude Senegalen honetaz, gozez dagoena, edo ez dakit amaran egon daiteken 3 egun jangabe, hemen egotea esango duke, miosek zer zabiltzaz. Nik uste dut trascendentzia bat dela, eta beti arazoa hor dagoela. Aipatu duzu oso txikitatik irakurtzen zituen grekoak, nik uste dut. Gu esaten ari garena, 1000 buelta ematen zigun, irakurriak zeuzkan goitik bera, eta nik uste dut
gero berak utilitarismoa ateratzen duenean Epikuro oso gertukoa izango zuela, Kant noski baiet, eta berak nik uste dut ondoren ekarri duela bere irakurketa igual beti egiten dela interesatuak eta igual ahastea, utilitarismoa, igual 70 markadan, 20. mendean, zegoen hola kontestatu, ja gaur egun, ez dakit, zorionez begira, eta zoriontasuna da, edukitzea ez du armile euskeraz niretzat, pentsazaz, ez? Oso ondo euskaratu. Bai, eta, bueno, eta zinuka maila horretan ere, ze aurrera egin dugun, Beste galderarik? Beste norbaitek zerbait esan nahi du? Nik laburrago edo zehatzago galdetuko dizut. On Libertyren ingurutik uste dut, ez nago ziur, baina milek jarrera aldatu egiten duela On Libertyren lehenengo, ateratzen duenetik, gerora estatuaren gainean, edo estatuaren rolaren gainean duen iritziaz. On Libertyn uste dut estatua guztiz gaitzesten duela edo baztertzen duela edo horrela, hori da, nire uste, ez dut irakurri On Liberty, irakurriko dut. Eta gero, evoluzioan nolabait, gero eta garrantzi gehiago ematen diola estatuaren paperari ongi izatearen eta rolean. Naiz eta hasieran gizakiari askatasun osoa eskaintzen dion edo inolako kontrolik zuk zehaztuko didazu. Eta gero hortik beste arazo bat sortzen zait, eta da, estatuak paper bat jokatzen duenean, eta bere demokraziaren ikuspegitik zer gertatzen da estatuak demokratikoki aukeratzen denean, Hitler bat aukeratzen duenean, edo nolabait, edo Netanyahu bat aukeratzen duenean, edo nolabait beste gizartearen parte handi bati edo txikiago bati kalte oso nabarmena eragiten dionean, gehiengoaren oniritziarekin. Ez dakit hortaz ezer... Bai, bueno, gauz asko dira, gomendotzizu benetan On Liberty irakurtzea, euskaraz dago baita ere klasikoaken. Klasikoako bilduman dago 3 testu, On Liberty, emakumearen menpekotasunaz eta sozialismoari buruzko idazkiak, 3 en 1, klasikoaken. Orduan, On Libertyn nolabait tirania guztien kontra dago, eta bereziki, eta hortan oso liberala da, gehiengoaren tiraniaren kontra. Gehiengoaren tiraniaren kontra. Zuazko buruan dauka batetik Eliza eta nola sartzen diren pertsona bakoitzaren bizitza pertsonalean, baina baita ere estatuan nola sartzen den pertsona askoren ohitura eta norekin bizi diren, nola doazen edo bizitza pertsonalean. Orduan, lehenengo eta behin, askatasun pertsonalak nahi den guztia irakurtzeko, ikasteko, nahi den moduan bizitzeko, nahi den moduan fededuna izateko edo izateko, nahi dena ekiteko. Hori garbi dauka, eta norbere gorputzarekin nahi duena egiteko, nahi badezu moskortu eta moskortu, beste kalte egiten ez diozun bitartean, edo nahi baduzu, emakume baten nahi badu ez eskondu eta hola mantendu, denbora guztian ematen du aditzera hori onargarria ondo dagoela. Estatuak noiz hartu behar du, eta botere zibilek noiz hartu behar dute, beste eragiten dieten zerbait egiten dugunean, kalte badagoenean, besteen eskubideak urratzen direnean. Orduan bai, noski paper handia ematen diola On Libertyn estatuari, esku hartze legitimoa, nahi du zehaztu, noiz dauka estatuak esku hartze legitimoa pertsonen bizitzan eta jokabidean. Benetan kalte bat eragiten diotenean beste bati, argi dauka. Baina beste bat norbere buruari ez utzi oso pakean, bakoitzari bere bizitza. Hori bai, On Libertyn eta utilitarismo liburuan ere
ia beti dauka justiziaren kontzeptu penal bat, edo justizia arazo zibilak eta arazo penalak konpontzeko justizia moduan. Ez dauka justizia banatzailearen, oberbanatzailearen irudi nabarmenik. Niri deigarria egite zitzaren irakurtzean, ez? Badirudi utilitarismoaren printzipioak, lehenengo eta behin, justizia banatzailearen, oberbanatzailearen teoria bat izan behar duela. Esaten badu, desberdintasun o desberdinkeria askok ekartzen dute sufrimentua itzela, pobrezia azteko. Eta hori ez dago, ez on libertin eta ez da ere utilitarismoan. Baina, hiltzenean, utzi zituen hainbat testu publikatu gabe, eta bere da justizia berbanatzailearen komunista o lako zer, erreformatzaile peto-petoa da, oso erreforman bitartez egin behar dela dena, eta lehenengo eta behin, herritarrak ez zitu egin behar direla, demokraziak behar dituelako herritar jantziak, edukatuak, eta hori dela lehenengo funtzietako bat. Eta hori lortzen den heinean, lortu behar dela ere, neurri handi batean, kapitalaren etekinen asko modu kooperatiboan biltzea, eta gero estatuak ere berbanatzea guztientzat. Orduan, demagun, bere bizitzan zehar alako evoluzioa dagoela, jarrera oso liberal politiko-ekonomikoetatik, pixka sozialismoara, baino ez du, eluke inondik ere, estatu sozialista o zentralizatu bat eron hartuko, ze askatasun pertsonanak, banakoen askatasunak guztiz importantea dira. Orduan, berak amesten du, berak eta Jarrietek, elkarrekin amesten genuen Jarrietek eta nik, gizaki libre eta berdinen gizarte bat. Nola kombinatu askatasunaren ideal banakoa eta berdintasunaren zailtasunak. Askatasuna betiko puzle zaila da, ezta? Banakoaren askatasunak eta berdintasun oinarrizkoa eta elkartasuna nola josi batek bestea zanpatu gabe. Eta estatuaren intervenzio ze gradutakoa izan baita ere, ez? Bai, klaro. Noraino iristaiteken eta noraino ez. Hori dago zaiena, ez da, nola banakoen askatasunak gorde, baina aldi berean, badibidez jarauzpeno erentziatan, eskua sartu. Hori da. Sozialismoari buruzko idatzikietan. Orduan, bizitza osoa eraman zuen, txikitatik, eta ematen hil arte, 67 urtekin, ze erreforma modu, ose gizarte modu izan daitekeen, hobeagoa, helburu handi horretarako. Ahalik eta zorion ongizate handiena, jendik eta jende gehienaren zara. Bururatu zait, bere alde, Stuart Millen alde beltz bat izan lehikena da, berak egiten duen lana East India edo konpainin zean, eta orduan bere jarrera imperio kolonialaren aurrean, ez? Gauza bat da berak ze gizarte nahi duen, eta beste bat nola ikusten duen Indiako gizartea edo pentsatzen dut hor kontraesanak egongo direla edo badaudela edo ez dakit. Bai, badaude. Badak ez zauzer idatzi zuela horri buruz, baina ez zen gehiagi zartu hortik. Eta ez dela hori gai funtsezkoa da. Zika, esaten dugunean gizarte zuzenago bat, ari gara gizarte bat, ez gizateria osoa. Batzutan badirudi sujetoa, zoriontasun gorenaren sujetoa dela gizateria, humanity, eta beste batzutan da society. Eta ari da inglez gizartea hitz egiten, noski etekin itzelak ateratzen dituela bere kolonietatik, edo ari da egitasmo unibertsalista planteatzen, eta ala baldin bada noski kolonialismoaren bazakeriak edo, ez? Orduan bai, uste dut etzela iritsi leku guztietara, baino bai askotara. Eta oandik handigarriago azean esan dudan bezala, bere garaikide izan ziren pentsalari askok, emakume nagusia ez zuten inondik ere usaitu. Eta berak aldiz garbi zeukan. Bai. Galdera, gehiago?
badezu. Zuen pazientzia eta... Mila esker. Eskerrik asko, Eli. Eskerrik asko zuri.